Hau da, ni txikitatik izan dudan esperientzia bat, edo bizipena, edo, bueno, pues, betidanik gustatu elkargarria iruditu zaizkite lantegi zaharrak eta hori, ni esaten dut aitari laguntzera joaten nintzela, segurazki estorbo bezala, baina, bueno, berarekin joaten nintzen eta sartzen nintzen lantegi zaharreko zirrikitu guztietatik, ez? Eta, bueno, pues, hortik aurrera sortu zitzaidan, hor geratu zitzaidan nire CD-an, nire disko gogorrean, eta, bueno, pues, urtean zehar, pues, nik ez nekien ez da margotu behar nuenik, ez da, eta, bueno, pues, gero, pues, urtean zehar, egin nuen arte derrak, hasi nintzen margotzen, ni beti mugitzen naiz etapetan, ez? Orduan, lehenengo etapa izan zen Ibai Ertzeak. Joaten nintzen, baita ere, betidanik izan dut oso gustokoa Ibai Ertzeak ikustea eta hori, kontraste argiak eta iluntasunak eta hori, eta lehenengo serie egin nuen horretaz gain. Gero, bigarren serie izan zen Castillo Suárez idatzetako olerkiaren liburu bat, eta, bueno, egin genuen montai bat, bai olerkiak, berak irakurtzen zituela, ni jarri nituen kuadroak, eta arbitruko mutiko batek konposatu zuen musika, ez? Eta, bueno, egon ginen garai luze batean historia horrekin. Eta gero ja, hau, betidanik hor nire buruioan mugitzen zen, gogoan euskala, hor neukan gordeta, esan dizudan bezala, eta azkenean sartu nintzen, hasi nintzen kasualitatez baita ere, eta ikusi nuen kuadro, bueno, lantegi zahar baten argazkia egunkari batean, eta esan nuen, oino, hau izan behar da nire hasiera, izan behar da hasteko puntu bat, ez? Eta, bueno, jo nintzen toki hortara, artean nintzen milaka argazkiak, eta, bueno, prozedura da, nik atatzen ditut argazkiak master guztietatik eta interesatzen zaizkidan txoko guztietatik, eta gero egiten dut arkatzez, grafitoz, egiten dut bozeto bat. Bozetoa dagoen bezala, nik ezagutu dudan bezala. Eta gero ja, azten naiz, kuadroak margotzen, baina ja hor transformatzen dut, eta ematen diot pixka bat, mantentzen dut lantegiko estruktura, baina ja hor ikertzen dut edo lan egiten dut teknika desberdinekin, bai kolasa, bai incompatibilidad de medios, edo olioa, ura, erabiltzen ditut gauzak desberdinek, eta mantentzen dut, esan dudan bezala, estruktura, baina ematen diot nire toke personala. Eta, bueno, hortik sortu da erakusketa hau. Ikusten duzuenez, dena dira lantegiak, hau ez ezik, hau da baserri bat, baina, bueno, da motor de la ekonomia de garai bateko ekonomiaren motorra, ez? Orduan, hemen lehen zeuden lantegirik, baina lantegia ziren baserriak. Hor egiten zen zagardoa, egiten gaztak, eta, bueno, eta bar, ezagutu dugun bezala. Orduan, horregatik, hau, kontestu honen kanpo dagoela, baina badauka zer ikusirik. Eta gainera, hau, gertukoa denez, aprobetxatu du jartzeko baita erakusketan. Eta hala da, hau urteak sartu ditut lan honetan, oso disfrutatu dut erabat, baina gauza guztia bezala moztu egiten dira, ez? Horrein dela 7-8 urte, izan genuen historia batzuk Alsasun eta hori, eta horren lotuta, moztu nuen, ja ez neukan gogorik honekin jarritzeko, eta sartu naiz beste historia batzuekin, horrein.